bla bla bla, bla bla bla, bla bla bla. Klima eta natura krisia. Albisteak. Kaixo entzulen, zer moduz? Gu hemen, duela hilabete abiatu genuen bidaiaz gozatzen. Ari gara pixkanaka, klima eta natura krisiari buruzko gai askotariko buruz hizketan, eta gaur ere bide horretan jarraituko dugu. Hasteko errepaso txiki bat egingo diegu azken egunotako albiste nagusiei. Arabako Foru Aldundiak kaleratu duen txosten baten arabera, ingurumen kalte larriak izango dira Eusko Jaurlaritzak sorgailu eolikoak jartzeko proposatu dituen Arabako 9 eremuetatik 7. Txostengileak ez datoz bat Eusko Jaurlaritzan prestatzen ari den beste ebaluazio batekin, izan ere Jaurlaritzak bere txostenean energia berriztagarria sortzeko eremu egokitzat jo ditu 9 esparru horiek. Gaur egun 54 parke eoliko ari dira lanean Euskal Herrian. 1.400 errotan edo poste inguru dira eta 1.520 megabatioko potentzia dute. Baina administrazioa 53 parke eoliko gehiago instalatzeko eskariak tramitatzen ari da orain. Horiek 1.450 megabatio gehiago erantziko lituzkete eta beraz Euskal Herriko indar eolikoa orain alako 2 izango litzateke. Magnesitas Navarras enpresak meategi proiektu bat abiarazi nahi du Baztanen, erdizko bazkalekuan. Eta Baztango alkateek jakin nahi dute herritarrek zer iritzi duten horren inguruan. Horretarako herri galdeketak antolatu dituzte azaroaren 20irako, eta alkateek iritzia emateran deitu dituzte herritar guztiak, aldeko naiz kontrako jarrera izan. Karbono dioksido isuriek goia joko dute 2025ean, Nazioarteko Energia Agentziaren txosten baten arabera. Petrolioaren, gasaren eta ikatzaren erabilera ere gailurrera helduko da 2030ean. Halaber, agentziak esan du erregai fosilek eragindako berotegi gasen isuriak handitu egingo direla beste behin. Baina 2022an gorakada hori soilik 1%koa izango dela esan du. That's where you come in. You, the decision makers. Azaroaren 6an hasiko da COP27 Nazio Batuen erakundearen klima larrialdiari buruzko goi bilera. Egipton izango da eta guztira 200 herrialdetako ordezkariak bilduko dira. Eta itzordurako gero eta gutxiago falta den honetan, Sami Shoukry Egiptoko kanpo harremanetarako ministroak ohartarazpen bat egin die herrialde parte hartzaileei. Ministroak esan die ez erabiltzeko ezkortasun ekonomikoa aitzakia gisa hartutako konpromisoetan atzera egiteko. Eta albiste hauetaz gain, izango da bestelako edukirik ere 3. atalean. Gaur akaso, hoi baino eduki literarioagoak. Gaur Kinka podcastean, Natura gure eskuliburuaz, Aiora Zabala Aizpuru egilearekin. Azaroan sartu berri gara, eta dagoeneko gorritzen hasiak dira bazterrak, gorri, hori, laranja, berde, zenbat kolore dituen eta ze polita den udazkena, Zu ere oso koloretsu etorri zara gaur eolaz? Kaixo, nagore, bai, aldartearen arabera aukeratzen dute erropa eta gaurra. Pozpozik etorri naiz. Nabari zaizu bai, baina gaur dena den ez dugu ez, udazkenaren kolore ez udazkenari buruz hitz egingo. Ez, eta orduan zein da gaurko gaia. Gaurko saioan liburu bat izango dugu hizpide, eta da Udaberri Isila liburua. Begira, hori berrikuntza da, ez da, orain arte hitz bat ekarri dugu eta oraingoan liburu bat. Bai, hala da, baina batzuetan liburuak, soslaiak, filmak, dokumentalak eta bestelako kontuak ere ekarriko ditugu. Hiztegi berezi bat izango dugu orduan. Kontatu nagore, Udaberri Isila aipatu duzu, gaurko hiztegiko hitza liburu hori dela Udaberri Isila. Zergatik aukeratu duzu liburu hori, zer da, o zertan datza, o...
Rachel Carsonen liburu bat da, 1962an argitaratu zen, beraz, aurten 50 urte bete ditu. Astekotako katzeko nahore, komeni igual azaltzea nor zen Rachel Carson, nik behintzat ez dakit. Noski, zoologoa eta itsasbiologoa izan zen, Estatubatuarra, eta antza bere amarengandik jaso zuen naturarekiko lotura eta maitasun hori. Bere ibilbidean pestiziden industriaren desinformazioa salatu zuen nagusiki, eta hain zuzen horri buruz idatzi zuen Udaberri isila liburuan. Pestiziden industriaren inguruan? Bai, ikertu eta salatu zuen nolako eragin kaltegarria duen naturan produktu kimiko horien erabilera gehiagizkoak. Eta liburua, egia esan mugarri izan zen. Mugarri bat izan zen hain justu, ikertu zuen garai horretan hasi zirelako kontroli gabe erabiltzen pestiziden pozoiak eta? Hori da, gutxi gora bera, Bigarren Mundu Gerraren osteko bultzada industrial eta produktibistaren ondorioz gertatu zen. Eta liburu hori argitaratu ondoren, ekologiaren aitzindari izendatu zuten. Mugimendu ekologista bera pizten eta eguntzen lagundu zuelako. Wow, orduan simbolo bat izan zen. Bai, baina hala ere, ingurumen eta naturzientzien munduan ezaguna zen liburu hori argitaratu zuenerako. Izan ere, 20 urte lehenago, bere lehenengo lana argitaratu zuen Under the Sea Wind, eta 10 urte geroago bestseller bat ondu zuen, The Sea Around Us. Orduan, liburu bat bakarrik ez, 3 argitaratu zituen. Bai, eta gehiago ere, idatzi zituen, baina egia esan, traba eta presio asko jasan behar izan zituen, bereziki Udaberri isila liburuarekin. Trabak eta presioak industriaren aldetik? Bai, eta azkenean, hori argitaratu eta gutxira hiltzen 2 urtera, minbiziaz. Bueno, haren ondare garrantzitsuenetako bat behintzat, bizi-bizirik dago oraindik. Bai, hori bai. Natura gure esku liburua ondu du Aiora Zabala Aizpuruk. Ingurumen zientzietan lizentziaduna da, ekonomia ekologikoan doktorea, eta ingurumen eta politika ekonomiako irakaslea ere bada. Alberdania argitaletxearen literatura bildumaren barruan argitaratu du liburua, eta egileak berak esan duenez, urteetan pilatu duen ezagutza zabaltzeko premiak bultzatu du idaztera. Ingurumenean lan egiten ari garenok, aspalditik badugu gauza hauek plazaratzeko gogoak, ez? Eta azkeneko urtetan berriako kolaborazioekin eta beste hainbat kolaborazioekin konturatu nintzen badagoela gai hauei buruz gehiago ikasteko gura, ez? Eta momentua proposatzela iruditu zitzaidan nolako kontuak idazteko eta komunikatzeko. Eta, oso garrantzitsua iruditzen zait, hori komunikatzea zen askotan, ingurumenari buruzko ikerketa, ez du ezertarako balio, hor gelditzen bada apal batean hautsa hartzen, ez? Denen artean egin behar dugun gauza bada, eta orduan oso garrantzitsua da hori pixka zabaltzea. Horriak pasatu alam, antzematen da bestelako tonu bat emana izan zaigola liburuari. Gaur-gaurko gaiak ikerketa eta bizipen askotarikoak uztartuz. Kontu hauek komunikatzeko oso garrantzitsua da, sobera astuna ez izatea, ez? Eta askotan ez dugu kontatu behar dakion guztia, baizik eta justo pixka bat izeberraren punta eta hortikan jakingura gehiago sortzen baldin baduzu, primeran, eta bestela, irakurleak hori ja bereganatu du, ez? Eta nahi nuen azan, ezagutza hori egunerokotasunarekin lotzea, ez? Eguneroko erabakiekin, ekintzekin. Liburuak 10 atal ditu, sarrera, 8 gai, bakoitza atal autonomo batean, eta amaiera. Baina 8 atal autonomo izanagatik ere batasuna dute beren artean. Irakurleak bidaia moduko bat egingo du. Kafeale txiki baten irudiarekin hasten da, gero, gogo eta egiten du norbanakoen eta gizartearen beharrei eta egin beharrei buruz
Eta azken horrietan enpresa, gobernu eta erakundeen ardurei buruzko gakoak jasotzen ditu. Pixkanaka joaten da, ikusten nola erabakiak komplikatua diren eta nola puska txikitan banatu ditzakegun, erabakiak errezago egiteko, behin erabakiak hartuta zer egin behar denez, bultzatzen gaituen adibidez, zuhaitzak landatzera edo beste ekimenetara, eta baita ere era kolektiboan ze zaila den jendearen artean adostea, politika nola izan behar diren edo ze proiektu bota behar diren aurrera, eta zergatik den zaila aurrestea. Eta hain justu ere bidaia bat proposatuko dizuegu podcast honetan ere. Bidaia bat Aior Zabalaren Natura gure esku liburutik barrena. Edari batekin munduari buelta atalean, jaten dugunaren atzean ezkutatzen den guztia hitz egin du egileak. Kafeale bat jarri du adibide gisa eta honela nabarmendu du. Landare hasi zen tokian utzitako aztarna nolakoa den. Hor dago koxka. Izan ere, ohartzen algara jaten dugun guztiak duen inpaktuaz? Ohartzen gara neurri bateraino eta pertsonaren arabera, batzuk bai egite dutela hausnarketa hori, batzuk konsumitzen dugu edo dute bertako produktuak eta orduan erraxagoa da jakitea zenolako inpaktua gelditzen den bertan, baina askotan gure eguneroko bizitza bizkorrarekin edo ez dugu denborarik hori pentsatzeko, Hurrengo atalean ongizateren neurketari eta ekonomiari buruz mintzatu da Zabala. Eta Marsa nahi entrenaren metafora erabili du gaur egungo ereduari buruz hitz egiteko. Metafora horretan irudika daiteke trena planeta edo ekosistemak direla eta trenaren abiadura berriz hazkunde ekonomikoa. Baina zer gertatzen da trena baliabideen berrezarpena baino bizkorragoa denean? Trenaren gidaria badoa bizkorrago, eta gu ikusten ditugu datu makroekonomikoak hazkundea, diru gehiago irabazten dugula, badagola ekoizpen gehiago eta hola, baina askotan ez dugu ikusten zer dagoen horren atzetik, bakarrik behiratzen nahi garelako hazkuntzaren neurri horiek. Eta horren atzetik gertatzen da, baliabideak usten direla, eta horra etortzen garen hurrengo aldian, baliabide hori ez dela egongo, ezin izango dugu horren gainean hazkunderik edo onurarik edo ongizaterik ekarri. Natura eta buru ongizatea kapituluan, gune berdeek eta naturguneek buru ongizatean duten eragina izan du hizpide. Ikerketa askoren araberan, zoriontsuagoak baitira, inguruan parkeak, ibaiak, zuhaitzak, aintzirak eta bestelakoak dituztenak. Orokorrean badira esperimentu asko eta ikerketa empiriko asko, eta orokorrean esate dutena da, gune berdeak helduengan baituztela onurak, onurak kognitiboak, estres maila jaisten laguntzen dutela eta bar. Eta nik uste, esperientzia modu personalean ere entzule asko horrela ere pentsatuko dute, azkeneko urtetan oso argi ikusi du zen garrantzitsua den ingurune poli batean poli bat hurbil eukitzea, estresatu gabiltzan bitartean edo nolabait estutuak, paseotxo bat eman, airea hartu esatuten bezala, eta gauzak asko aldatzen dira, gure bizitza ikusteko modua pixkat aldatu daiteke modu horretan. Urnietako Adarra mendian ikusi zuen paraje bati tirakan, osatu du hurrengo atala. Bertan, topo egin zuen izurrite baten ondorioz, gaixotu zen pinudi batekin, eta basoen zaintza, aldarrikatu du hori ikusi ondoren. Basoen degradazioa eta deforestazioa lerroburuetan den garaiotan. Kasu horretan oso gauza berexia da, badaola izurrite bat, eta klima egoera berexi batek suspertu egin duena, Horrek hausnarpen zabalagoa ematen digu, espezie bakarreko landaketa, hoiek kontukin ibili behar direla, zeren izurrite bat baldin badator, zuhaitz guztiak hor bertan gelditu daitezke, eta horrek erakusten du zen garrantzitsua den ekosistema osasuntsu bat eukitzea. Espezie anitzekin, eta horrek egiten du ekosistema hori sendoagoa, ez da gure interbentzioa horren garrantzitsua, baizik eta natura berez, bere kabuz, konpontzen dela, erresilientea dela. Ezagutza motak eta adostasuna atalean, ingurumenari buruzko erabakiak hartzean sortu ohi diren tirabirez hitz egin du.
Egilearen arabera, helburu orokorretan ados egon arren desadostasun handiak agertzen dira handitik txikira egitean. Gaurkotasuneko eredua da energiarena, berriztagarrietara pasatzea eta bai, dena gaude ados berriztagarrietara pasatu behar garela eta baita ere energia efizientzia jorratu behar dugula, gero nola eta non jartzen dugun parke eolikoa eta eguzki plakak eta hori da problema, ez? Eta horretan oso argi ikusten da ze garrantzitsua den gizartearen aktore diferenten arteko konfidantza. Horrelako prozesuetan erabakiak hartzerakoan eta erabaki hauek gizarte edo komunitate batean baldin badute eragina, oso garrantzitsua da komunitate horren iritzia edo parte hartzea barneratzea, ez? Ondoren, aukeren aniztasunaz mintzatu da Zabala eta galdera bat planteatu du. Orduan, zer aukeratu? Izan ere, zenbaterainoko garrantzia dute ohartuki egiten diren auto horiek? Zer jaten aldut ingurumenaren alde izan dadin, edo ze garraio hartzen aldut, edo horrelako erabaki pila bat daude, ez? Eta kontua da, oso zaila da jakitea zein den erabaki hoberena, nire ustez garrantzitsuena dena da horri buruz hausnartzea. Ez? Gutxienez, badakigu aukeratzen duguna igual ez dela hoberena izango, baina badakigu zeintzu diren akatsak, zeintzu diren onurak, eta horren gainean, pixkanaka hobetu dezakegu egiten duguna, ez? Eta baita ere, garrantzitsua da aukera hoiek pentsatzea, gure kontribuzioa egiteko, ez? Ekintza hauetara eta hola, eta baita ere, batzutan gaur egiten duguna beste batek ikusten du, eta bihar edo hemendik 10 urtera hori, ekintza hori biderkatu egin daiteke, ez? Motivazioei buruz hausnartu du zer motibatzen gaitu atalean, eta 3 multzotan sailkatu ditu. Batzutan egiten dugu gauza bat erresa delako, edo merkea delako, ez, adibidez. Birziklatzea, zenbat kasutan, erresago baldin bada, zabor normala botatzea, kontainerra hurbilago dagolako, edo desergazangatik, hori egin dezaket, naiz eta ingurumen kontzientzia ez dudan arren, ez? Gizataldeen, enpresen eta gobernuen erantzukizuna izan du hizpide 9. atalean. Energia trantsizioari dagokionez, batez ere. Nabarmendu du trantsizioak gertatzeko eraldaketa ez dela bakarrik teknologian gertatu behar, hainbat arlotan baizik. Arlo guztietan transizioa gertatzen ez baldin bada politikan, gizartean eta transizio hori errena izango da. Eta adibidez, teknologia hor baldin badugu, berriztagarrientzako, kotxe elektrikoentzako, beste hainbat teknologien bidez, baina gizartearen konsumo edo konsumismo ohiturak aldatzen ez baldin badira, eta hori ez da gauza teknologikoa, baizik eta soziala, ondorioak arazo berdinetara emango gaituzte. Eta bukatzeko intentzioetatik ekimenetara pasatzeko beharra aldarrikatu du. Kontzientziazio fasean gelditzen bagara, ezer gutxirako balioko baitu guztiak. Bata da, daukagun ezagutza eta kontzientziazioa eta jarrerak, ez? Adibidez, ni nahi dut ingurumenaren alde ekin. Hau da gauza bat, baina hortikan ekintzetara pasatzeko badago konexio bat, eta konexio horretan askotan hor galtzen gara, ez? Eta zergatik hori gertatzen den, hori oso hausnarketa puntu garrantzitsua da. Liburua kalean batetik bestera arituko da orain Zabala. Pozik dago, egin duenarekin eta bidean egin duen bidaiarekin, eta hain justu hori xeopadio irakurleari ere. Elkar banatzeko eta ondokoekin komentatzeko liburu bat izan dadila. Hausnarketa sustatzea, ez? Gai hauei buruz irakurleak pentsatzea eta bere lagunekin edo kidekin edo horretaz hitz egitea, ez? Ez da, gakoa ez da teoria hauek erakustea edo oso preskriptiboa izatea, baizik eta irakurleari pentsaraztea, ingurumen erabakia badituzte hainbeste gradu, ez? Hainbeste kolore horren atzetik. Aiora Zabala, natura gure esku. Etorkizuna gaurko eginkizunen ondorioa da. Niren, zure, haren, gure ekimenen ondorioa izango da. Ez bakarrik, ibaiaren bestaldeko lantegiarena, edo lerroburuetan agertzen diren politikariena.
Haien eragina handiagoa izan daiteke agian, baina nork bere aztarna uzten du nonbait. Galdera bat, esango zenuke autoaren menpeko zarela? Menpeko ez dakit, sarritan hartu behar izaten dut lan eta erritmo kontuengatik, baina garraio publikoan joateko ohitura ere badut. Beno, ongi zoaz orduan. Izan ere, erregai fosilekiko menpekotasuna murrizteko erronkak jarriko dizkigu gaur Gorkaegiak. Kaixo, Gorka? Kaixo, egunon. Nola ez izan autoaren hain menpeko? Horixe gaurko gaia. Zergatik aukeratu duzu gai hori? Bueno, energiaren erabileran, autuak egin beharra duzkagulako, orain garaio bitan gaude, ezta, murrizketa eta esate digute, gero eta gutxiago, energia gutxiago kontsumitu behar dugula. Bai, bueno, arazo geopolitiko hauek badaude, baina badakizue ohiko auto batek, gasolinazko auto batek 10.000 kilometroro zenbat CO2 isurketa, zenbateko CO2 isurketa egiten duen. Ez, ideiarik ere ez. Tona eta erdi CO2 isurtzen duzu zure gasolinazko autoarekin 10.000 kilometroro. Eta 20.000 kilometro egiten baituzu urtean, 3 tona CO2 isurtzen dituzu zure autoarekin. Eta 30.000 kilometro egiten baituzu 4 tona eta erdi. Eta beraz, agian autoaren erabilera murrizten hasi beharko dugu. Ez bai gara gu bakarrak. Euskal Herrian 2 milioi pertsona garela kontutan hartuta, eta bakoitzak auto bat erabiliko bagenu, pentsa. Biderkaketa larria da. Tona asko bai. Eta orduan, nondik has gaitezke? Ontaz zertan inoiz ez baldin baduzu pentsatu eta erabat autodependiente baldin bazara eta egunero autoa hartzeko ohitura baldin daukazu eta gaina gustatzen bazaizu eta askatasuna ematen badizu eta leihoa jetxi eta esku atera eta gozatzen duzu noitako baldin bazara gutxienez, astean egun batean esatea beira. Ostiraletan ez dut hartuko, edo polikiroldegira, behintzat polikiroldegira. Autoz joateko ohitura daukat, baina mendik aurrera beroketak etxetik polikiroldegirako bidean egingo ditut, oinez edo bizikletaz joanez. Has daitezke behintzat zerbaitetan, autoan murten edo igandetan ez dut hartuko. Jarri horrelako erronkatxo bat egun, astean behin ez dut kotxerik hartuko, edo momentu hauetan behintzat hemendik aurrera oinez joango naiz. Beraz, geure buruari erronka modukoak jarriz edo, guztiok egingo bagenu hori, ederra litzateke. Numetetik hasi behar da, ez du balio ez dakit putinetaz kexatzeak eta gero guk gure etxean ez egiteak. Guk bakoitzak egin beharko genuke gure eskuan dagoen hori. Eta horixe da injustu hemen atalontan gure gonbitea, ez da, erronkak hartzea zuek, zuen eguneroko kontsumo hori jasangarriago izan dadin. Eta hoxe, ohituta baldin bazaudete behintzate astean behin edo baldin badaukazuelako kontzientzia bat eta praktikan jarri baldin badituzuen murrizteko pausutxu batzuk edo, hemendik aurrera zergatik ez duzu astean, 7 egun baldin baditu, agian 3 hartuko dut kotxea lanerako nire bizitza erritmoak esan dezue. Hala behartzen dialako, baina 4 ez. Edo esango eta asteburutan ez, eta lanerako behar dutelako, justu lanerako bai, baina gero jarri zure, hasi murrizten, hasi egunak kentzen kotxean erabilerei, hasi CO2 isurketak murrizten, eta 10.000 kilometro egiten baldin bazen ditun lehen urtean, saiatu 5.000 egitea, edo saiatu 1.000 egiten, bai? Jetxi erdira behintzat zure kontsumo hori. Eta hurrengo urratsa ere, pentsatzen dut norabide berean joango dela, ezta? Horrengoa ja adituarena da, ezta? Hemen 3 urrats plantatzen ditugu agertzen naizenero, 3 erronka, bakoitzak bere abia puntua kontutan hartuta, bai? 0tik 100 ez saiatu joaten, saiatu pausoka zure aldaketa egiten, eta egiten ditugun aldaketa horiek pozik, ilusioz, humorez, ez dadila izan hau sufrikari bat, baizik eta izan dadila gozamenezko prozesu bat, ezta? Baina pauso batzuk eman baditut, eta nire kotxearen erabilera erdira murriztatu almaukat, zergatik ez duzu
kotxea saltzen. Ez zaizu garestiegi iruditzen 1000 kilometro edo 2000 kilometro edo 5000 kilometro urtean egiteko kotxe bat izatea, direla seguruak, direla mekanikoak, direla ITV-ak. Kendu gastu hiek zure gainetik. Eta has daitez, bizikletaz, erabat bizikletaz eta garraio publikoan mugitzen. Ez dakit, nik behintzat, ala irudikatzen dut ez, Euskal Herria hemendiko 20 urtera, denok ibiliko galera Holandan bezala bizikletaz, denok ibiliko galera garraio publikoan. Eta nik neronek egin baldin badut, benetan, nik egin baldin dut, edozeinek egin dezake. Badakigu beraz, nondik hasi eta nora heldu. Hori da, eta lehenik eta behin gomendioak errepasatuko ditugu. Esan dugun bezala, erregai fosilekiko menpekotasuna murrizteko urrats hauek jarraitu ditzakegu. Hasteko, astean egun bat garraio publikoan edo bizikletaz egitea, aurrerago astegunetan edo asteburuetan autoa albo batera uztea, eta azken urrats gisa, autoa saldu eta garraio publikoan edo bizikletaz erabat ibiltzea. Primeran. Mila esker Gorka gomendioak hain ongi azaltzeagatik eta entzulei erronka hauek jartzeagatik. Bai, hori da, eskerrik asko, praktikan jarri beharko ditugu orain horiek guztiak, Gorka. Bai, eta gogoan hartu, egin dezagun egin behar duguna, gure ondorengoek ere, izan dezaten etorkizuna. Muxu denoen. Gomendioen ondoren galderaren txanda dugu Kinka podcastean. Bai, eta sintonia honekin ematen du kultura orokorreko lehiaketa batean gaudela. Jakin mina eta ezaguta sustatzen badugu behintzat gaitzerdi. Bai, hori ala. Egin Nagore, gaurko galdera. Hala ere, gaurko galdera baino lehen argitu beharko dugu aurrekoan egin genuena, ezta? Bai, hori egia da. Energia eoliko buruzkoa zen, ezta? Ea zein den energia eoliko gehien sortzen duen herrialdea edo. Bai, hori da, eta hori bezala, 3 erantzun posible eman genituen. Txina, Erresuma Batua eta Espainia. Eta zein da, Nagore, energia eoliko gehien ekoizten duena? Txina. Espero nuen. Bai, saretan ere Txina aukeratu dute gehien. Eta gaurko galdera berriz, hiztegian landu dugun gaiarekin lotu dugu. Pestiziden industriarekin orduan. Bai, 3. saioko galdera da, adi, zenbat handitu da Europan, azken 9 urteetan, pestizida arriskutuen zantzua duten fruten kopurua. Hau da, Europan, azken 9 urteetan, ea zenbat handitu den pestizida arriskutsuak dituzten fruta kopurua. Hori da, eta gaur ere, 3 erantzun posible emango dizkizuegu. Lehena, 118, bigarrena, 132, eta 3. 153. Edozein dela ere erantzun zuzena, arduratzeko moduko datua iruditzen zait. Bai, ze handitu izana nahikoa da arduratzeko eta aztertzeko moduko ere bai. Galdera errepikatuko dugu, hauxe da. Ea zenbat handitu den Europan, azken 9 urteetan, pestizida arriskutuen zantzua duten fruten kopurua. Eta erantzun posibleak, 118, 132 eta 153. Eta gogoratu, orain arte bezala, saretan ere egingo dugula galdera. Hori da, beraz, badakizue, jarraitu berriari saretan eta parte hartu. Tira, gaurko saioa ere amaitu dugu. Bai, udazkenaren kolorez hasi eta udaberri isila liburuaz zaritu gara, beste liburu bati buruz jardun dugu erreportajean ere bai, eta gaurkoan ere eguneroko inertziekin hausteko gomendio interesgarria jaso ditugu, Nagore. Eta kolorekin hasi garenez, kolorekin amaituko dugu, Abitaldearen koloreak kantuarekin. Koloreekin hasi eta koloreekin buka. Gaurkoa bai saio biribila, Nagore. 15 egun barru elkartuko gara berriz, hemen, Kinkan, klima eta natura krisiari buruz berriak egiten duen podcastean. Klimaz eta naturaz, inori berorik eman gabe. 1000 esker olaz eta 1000 esker uinez bestaldean zaudeten guztioi ere. Orain, kantu bat, naturari. 1000 esker zuri, Nagore. Ondo ibili. Iradokizun bat daukat, aukeratu kolore bat,
bakardadea. Galdu den naufrago baten ontzia. Korria minarena. Odolik ez duen zauria. Zauria. Berdea da kartzela. Arresitua duten mendia.